da zuretzat Nafarroako itzuliko lehenengo etapa honetan esan dezu, taldearentzat urteko lasterketarik garrantzitsuena zela, eta beraz zuk ere indezu lasterketa hau garrantzitsu. Nola jundaguna? Badakien lehen etapa ene perfilekoa dela, eta taldea egin du lan handi bat egun osoan, eta al final ha llegado, así que bien. Haizea ez da agertu, beraz lasai jun zarete gakotxo artean, tropela oso lasai zijoan. Egun osoan ritmo bastante tranquilo, pero bukaeran zailagoa, baina, bueno. Hemenik aurrera defendatzera? Uste dut generalian ez naiz oberena, taldean badugu beste kartak, orduan ikusiko. Zorionak. Mila esker.